Heldu da festa girua Elgetara, Ferixa Nagusiko jaixak hasi dieta urtero moduan, mozorrotuta egin dau festak estan da hemen Elgetan. Bai, etor, gainera aurtengo baixe telebista da eta barru-barrutik bizi dugu hori pantalla barruen gazelako presase dana ikusteko. Bai, ez da? Bagoiaz! Eldudiaz azkenian, Elgetako jaixak, eskerrak eman behar dutzuet, jai hau posible dituzuen da noi. Jai batzordean parte hartu duzuen noi, udalan gile nahi, eta nola ez voluntarizio da noi. Dei egiten dutzuet da noi, egun hauetan euskaraz arro erabiltzera. Kaleak gure hizkuntzaz betetzera, eta batez ere euskaraz gozatzera. Gure Elgetako jaiak eta gora euskara! Barkatu, alkate txikixa, Xabat Agirre Txitxureta! Atzaldeon! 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 Eldudia Ferixa Nagusikoak. Datozen egunetan gozatu jaixetako egitaraguaz eta ondo pasau. Egin ditzagun jaixak elkarrekin. Gora Elgetako jaixak! Bueno, Xabat, hementxe zeu alkate txiki zeu agintari hemen Ferixa Nagusiko jaixetan ze modu? Oso ondo! Gustora? Bai. Hore bat izango da, ez? Alkate txiki izatea jaixetan. Bai, eta justo gora batzen nahi, sosketa bat itxen da, eta justo andereñuak arantxak, eskerrik asko apuntatzearen arantxak, eta tokau jatan justo. Gaixorik egon nintzen etxian. Bueno, hementxe, arantxari eskerrak ikusten dut gorputzian erritmoa sartuta badaukotzula. Jai girua zidalako, Xabat, zerrengo duzuzuk Elgetako jaizan zela, zanjuko dituzuzuk herritxarrak. Festa murgilduta egoten diala ikusten eta festan segitzen. Eta
Eta bueno, aurten Gaixa telebista, hementxe gazgeube pantalla barruan, ez dakit zeu telebistako zein saiotaz mozorrotuko zinateken. Ba, adibidez, salbamena, niretzako oso graziosua dira. Horrazten dira diskutitzen, bat abestian gainetik, bastante graziosua. Bueno, gaurkoan zuk eta nik ez dugulako inungo burruka ikingo, salbame esan duzu orduan pentsatzen zeu ibiliko zarela kuskusian Elgetako jaixetan pasetan danan inguruan, eta hortxe kontu kontari Elgetako jaixen bueltan. Batuko gara eta geuri kontabala, Bai. primizian hemen goienan, ez da? Eingo dugu salbame moduko bat beste izen batekin, zein izen jarrikutzau? Ez dakit. Elgeta kuskusian. Bai. Baxa bat, eskerrik asko eta gora! Elgetako jaixak! Bueno, hemen gaz, Elgetar batzukin, zuek errepresentetan dozue ETV-ko programa mitikoena, zeintzuk zaiezue? Eguraldia, gea. Eta ze iragarpen daukotzue hurrengo egunetarako? Danetik pixkat, ez? Danetik pixkat, bai. Goizetan goibel. Hemen Elgetako plazan dantza baten gabit eta zer topau eta itxasontzi bat heldu dala plazaraino nondik nora etorri zaiezuei. Ondarrutik gatoz egitxe esan, baina, bueno, enteatu gara... Ez queden direkto, Etorri zaiona, ikusten dut mediku eta guzti gainera. Bai, porque arazo bat eduki dugu, sanitateko arazo bat eduki dugu, eta hobeto zelan da, neurriak hartu, ez, bideiariak ziurtatu, zelan izaten da, ja lasaitu eta hartzeko itxasontzia, itxasontziko bideiak arazoak dituzte, eta orduan guk ingo dugu, konfirmau ez daukagula inongo arazorik, bueno, ja, 3 eraman ditugu ospitaletara, baina ez dago inongo arazorik, itxasontzia. Bueno, neube zeuekin bidaiatzia gurako nauke, orduan, begiratu idazu ni ondo nauen itxasontzixan sartzeko, eta bitxartian, hementxe ez dakit zeu kapitaina zaren itxasontzixan zein kargu daukutu. Ni kamarerue, langile, kamarerue. Bueno, ni kamareruan lagun be ondo gaurkoan. Ingeniero eta kamarerue. Eta hona itxasontzira etorri bienak zer da beraten da biena? Ura. Bai, zera ekologista dira. Nik hemen ikusi zut hor koktelak, danetik, bueno, sekulako itxasontzisa. Hori engainetako da bakarrik, Ingotzen lehenko batek galdera, gero Eta hemen Elgetan nahiko aur badau, baina itxasontzitsa aurrera eruen alizeteko. Bai, eruten du. Ondo bezkandu dut, oso errez eruten du. Elgetatik gero zer, Bergaraino? Ez, Elorriora bajatuko. Elorriora. Elorriora bajatuko. Eta hemen ikusi dozuen itxasontzi honetan, kurrusero honetan, fotokola eta guzti jarri dozuela. Geupe argazkisa guru fotokolian, guazen. Geupe argazkisa. Geupe bai. Geupe argazkisa atatia guru fotokolian, O geupe atabio argazkisa.
Bueno, zuek ez zaie hemen, viajera etorri zaienak. Ba, bai. Viajera itxasontzira batu zaie zuek. Ba, itxasontzira ez gu mendira. Ah, mendira etorri zaie zuek. Bueno, elegante izan zezuek hemen, Hombre. Oina argazkixa hartu, eta gora Elgetako jaixak, ez da? Hori da. Ba, geupe argazkixa atarako, Bat, bi eta hiru. atzean ikusten duzu moduan Madagaskar pelikula da. Bale, eta zenbat denbora pasatu zuek mozorro honek prestatzen? Bueno, ideia klaro zekagun hasieratik eta gero ja seginan bilatzen eta kartela eta pixkat dana atzo inginun. Oso ondo, eta zein izen da ikusi zuen mozorro originalena? Hau, barkuana, esan duzko dela pelikula zar bat ez du zautzen, baina barko horrek keia eta ana botatzen da orduan hori. Oso ondo, eta ze asma dukotze hurrengo gunetarako? Azkenian ondo pasatzea, disfrutatzea, ze horretako intxinte urte bat, jaixetarako, eta hori da gure asmoa ondo pasatzea eta gozatzea lagunekin. Oso ondo, gozatu. Hementxe, Masterchefekoa bebai Elgetako plazan leku hartu daue, bueno, ikusten dut, Pitbull. Pitbull, bai, bueno, bai, Masterchefak, ez? Hementxe, representatzen. Bueno, ikusten dut hemen parrilla eta guzti daukozuela, Elgetako jaixetarako menua zein, ja? Dako pentsauta, paella pixkat, oiazkoa bai jandau gaur, patatekin, eta igual, saieski pixkat bai, irtengo da, bai, uste. Bueno, hortxe esan duzu menua kompletua eta oine beste galdera bat, Masterchefen ikusi itxendu ez da, menu hori nola prestatzen da, nola prestatuko duzu zein da errezetia gaurkoan? Gaurkoa da, ondo pasatzea, lagunekin, edari pixkat, zaintzen, salu, eta ez gehiago, hori. Aipatu duzu, Masterchef lehiaketan kuadrilakoak batu zaie, ez dakizuen artean, kuadrilakoen artean lehiari badauen edo pikerik edo? Ez dau pike, bakarrik hori, laguntasuna eta aurrera botatzea danok, jaixetan, ondio egunak aurrean bakuz, eta bai, aguantatzea egunak, goizak eta gabak. Sukaldari zaien aldetik, Elgetako jaixak zein platerretan laburtuko zen itxuske? Pintxo oso noak dauz Elgetan, ez dakit janela juzaten, hor lagun bat dakat lanian, eta janelan oso pintxo oso onak, Ondo, proboko itxugu Elgetako jaixen bueltan, eta hementxe urun pilo bat gure gana heldu da, uste dut, eskuak masan jarri eta lanian hasteko ordua dela beraz. Animo, menu prestaketak inez, eskerrik asko? Eskerrik asko zuei.
dago, Sesamo auzora etorri gara, baina protagonista faltan. Hementxe Sesamo auzora etorri gara, Sesamo auzuan egaz, baina protagonista faltan, zeintzu falta die? Falta da Elmo, zein gixau, Erika Blas, zeintzu gixau, tio. Oiua. Oiua ez da itzenan. Bueno, ez dakit auzo honetan, herritxarra zela dukien burua, Bueno, zuei zeintzu zaila aurkeztu gure ikusentzule? Nahi superkoko, eta nahi, superheroia, baina da bastante parodiko oso txarra. Basikamente, bai. Koko ze da, galletak gustoko dugona? Ez, hori da bestia. Ui ba, edarra zando. Dale bi. Claro, dale bi urdin. Eta zeu, zeure burua aurkeztu hemen? Ni naiz Abi, naiz Maitagarria, eta hori. Eta Maitagarri honek, zer egiten dau gaurkoan elgetan magia? Bai, magia, desirak desioak Eta zui bisok hemen elgetako jaixetarako zein desio eskatuko zeukie? Ez dakit. Oso ondo pasatzea, hori da. Hori da, oso ondo pasatzea eta dano pozik. Eguraldi hona itxia. Bastante, bai, hori bai. Bueno, hementxe, Sesamo auzotik. Zela da, magia egite hori, esango dugu 1, 2, 3, eta bete da dila. Eta ze esango? Zuik erabaki. Elgetako jaixak gora? Bale. Eta guk hor barruan pentsauko desi hori. Bale. Venga, 1, 2, 3. Elgetako jaixak gora! Eta desioa? Sekretua. Sekretua? Ia betetzen da. Bueno, kaixo, zuek, zeintzuk sari ezertaz egitzen mozortuta zuek? Baina, Shakira danza el vientre mozortuta. Gu alkondariak. Oso ondo, eta zuek ikusi zuen alkate txikinan mesua, zuek bai disfrutauko zuea tope jai honei? Bai. Eta zer ez tozue galduko zuek jai honeitan? Barregetan montatzio. Bai. Oso ondo pasau.
nagusiko jaixetan parrandia botatiak kirola be badau eta hemen jaixen hasieran izan be, Zegama Elgeta. Bai, hori, bueno, hasi behintzat indau, nire kasuan justo beira, lesiona hori naiz eta ezin izan du jarraitzu, baina bai, hori saiatu gara itxen behintzat. Hor da, orduan arrazoia zu zergatik zazen garbi, eta hemen ingurura itxen baldin badu, begiratzen baldin badu, Zelanda zen beste danak, zikin lokotzaraz bete. Bai, ni egisa zan hasi orduko isaia min hartu dut, eta orduan ez da tauki aukera hori zikintzeko lokatzartean. Zelako izen da, Zegama Elgeta lasterketa hori? Ondo, politxa, oso emozionantia, gainera, betiko moduan, eta bai, politxa. Jende asko animatzen eta oso pozik. Nolako lasterketa bat itxeko, gaurkoan hemen lur hartzeko Elgetako jaixetan, zenbat entrenamentu egin bierri? Bueno, bakoitzak aldabena edo topatzen daben denboria bentsat, ez? Bueno, hastian ez dakiz zer, 2-3 aldiz, entrenau pixkat eta mantentzia da kontua. In eta in lagabarik. Oingoan behintzat nik uste ja lur hartu duzuela hemen Elgetan eta lasterkatzaile ibiliko taberna batetik erogune batetik bestera, ezta? Oin ja, badakizu zer dauen jaixetan normalian, hori, ondo pasa eta aurrera. Hemen atzian Jon etorri gurekin, hemen ikusten ditugu, ez dakit zutaz gain besten bat lesionau dan, jauzi da lurrera, anekdotarik bizi zen dozuen lasterketa honetan? Bueno, egisa zen, lokatz mordo bat egonda eta ikusten dozuen moduan bat baino gehiago jauzi da, bai ipurdiz, bai aurrealdetik, eta bueno, horregaitzi dauz danak hain zikin. Bueno, ikusten ditugu hor, baina danok posik bai, jaigiruan murgilduta, Zegama Elgeta 2026, 2027an egongo ote da berriro? Saiatuko ga, bentsat, saiatuko ga bai. Bueno, eta gainera hemen kompetentzia dauko hemen, zeintzuk ekarri dozu ezuek ona, gure kompetentzia? Bai, badakizu ETV Danian egoten da, eta hau bai, saiatu da parte hartzen eta grabatzen. Bueno, oin hemen inok ez gauela entzuten, zure eta neure artean, datorren artean, Goiena babesletza. 3 galdera txetxeko. Horrek ekarriku, drona, dana ekarriku, Hori da, eta orduan kamisetan be, ipiniko. Bale. Hori da, hortxe tratu hain ja, gora Elgetako jaixa. Eskerrik asko, ondo pasa. Eta hemen kastari batetik beste baten gana, zeintzuk zari ezueko? Gu gara Kanal Surrekoak, badago programa bat, laguja flamenka deitzen dana, eta horregatik goiaz danak, flamenkak, dakago bebai, kasetariak, dakago kamara, Kanal Sur, gu gara Andaluziakoak. Oso ondo, eta aprobetxoko zeuki apurra demostrazio bat itxeko, dantza apurra bat itxeko. Bueno, a ver. Oso ondo, eta ze asmo daukotzue gaurko? Faldu kalia, kalian bai, sozidadean, eta ni lasai, bihar lanera joan behar naiz, baina bestea bai, jaixak hasi dira eta disfrutain behar dira. Eta ingozue apurra dantza Sevillanak eta beste gauza batzu? Gero bai, beroketa pizkat egin da hostian, bai, seguro baietz. Oso ondo pasau. Eskerrik asko. Hortxe ikusten duzu gaurkoan Elgeta telebista ze mozorrotu da. Zer telebista programak txundituta ustein zaitu Iraide, zuri zeinek? Noski baietz guriak ustein gaitu txundituta, orduan primerau pasau jaixek eta ikusiko ga. Horixe da, ez dago debagoienetako jaietako saio berezia bezalako telebista saiorik. Ederki hasi ditugu Ferixa Nagusiko jaixak eta Iraide. Gu bertan geldituko gara parrandan eta herritarrekin batera gozatuko ditugu jaiak. Eskerrik asko eta laizzer arte. Hurrengo arte.